hiru ariketa egin beharko dituzte bi bertsolariek. Bat, librian, 3 minututan librian haitzu. Bigarren ariketa, objektu bat emango dugu eta objektu horren inguruan bakarka, banaka, pare bat minutuz jardun beharko dute bertsotan. Eta hirugarren eta azken lana, ofizioka egin beharko dute, eta horrekin, zuen esku gelditukoa zongo izan edo ez esan, gaurko zintzarriduna zein izangoan. Hau putzuzulo, az gaitezen! Lau, bi, bat, hasi! Hau buruz burukoa da nolako gozamena, zuk egin maialenena eta nik ametxena. Trolaralolaro, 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 trolaralolaro. Maialen izan nahi nuke baina atzeko zaurre, eta txapela jaztera betor Jose Agirre. Nik hau lortu nahi nun eta aitor dizuet bengoan, txapelak zer balio du zintzarrian ondoan. Trolaralolaro, trolaralolaro. Bilakantzekoak dira zer nahi dezu esatea, inork ez baititu jazten ez bata ez bestea. Maialen izatea da, oa orain erabakia, ongi imitatzekotan jarri zazu zapia. Trolaralolaro, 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 trolaralolaro. Maialen zu sartu zinen terrenola bainean, txapelak ez baitu eusten zapiaren gainean. Urdina kresala data, grisa berriz orbela, esan aldizute inoiz oso guapatzarela. Trolaralolaro, trolaralolaro. Ba ez daukat jenten man bat, justunik parez pare, txandarrak indatorrena finaletara ere. Buruan koroa eta sorbaldetan bizubi, Maialen baino gehiago karateka dirudi. Trolaralolaro, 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 trolaralolaro. Banaka hartuko ditugu guain, pare bat minutuz, objektu baten inguruan bertsoak gaitzeko. Nere poltza eta guzti etorren naiz hemen, sekretu guztia gordetzeko, eta azteko deituko jot, ez ditxuri. Ez? Ez ditxu. On the air. The air. 2 minutuz, kopla
kopletan jardun zaitezen, hortxe objetua. Tabla duertzera igo aurreko, tentsioa eta aiama. Hau bai piztuko didate baino, baldaukat zer esana, mikrofonoa hartzera noa. Denok! Beti berdinak leku guztitan, eta sarri haudet uste. Txisme hauek piztu bai baina, itzaliko balituzte mikrofonoa. Izan liteke humildadea, ezieza edo lotxa, baina ze gutxi entzuten degun emakumeen ahotsa, mikrofonoa. Hau eskuz esku pasa behar da, hemengo gela hau betez. Eta ez beti bezala batek hitz egin guztien partez, mikrofonoa. Irratigintza ofizioa, ezin dut jasa inola. 7.000 aldiz errepikatuz, iritsi liteken gola, mikrofonoa. Hauxe zen dena orain banoa, eseritzera tatira, mikrofonoak kendu didate, hilkanpaiak mintzo dira. Mikrofonoa, uztera noa. Bueno, eta Julio, zatoz. Poltsa beretik aterako dugu. Horixe izango du 2 minutu edo pixka bat gehiago. Entzun dezazuen, zer akoplatzen dizuen Julio Sotok. Orain sentitu ninteke, ni esatarien berdin. Orain sentitu niteke, ni esatarien berdin. Eizagirre entzuten dut interferentziarekin. Ze ataskoa, zertarako da kaskoa, ze ataskoa. Berso saioa zarautzen, ze pozak, ze gozamenak. Berso saioa zarautzen,
ze poza ze gozamena, hemendik Juliorenak dira bersorik onena. Ze ataskoa, zertarako dut kaskoa, ni orain pentsatzen nabil, kable luze hau tarteko, ni orain pentsatzen nabil, kable luze hau tarteko, zen gauza gutxi behar den, barre pixkat egiteko. Ze ataskoa, zertarako dut kaskoa, naiz hau jartzeak ematen, didan sekulako poza, naiz hau jartzeak ematen, didan sekulako poza, hola hobe entzuten da, Euskal Herriko ahotsa. Ze ataskoa, denbora aurrera doa, bere tiktak tilin hotxez. Denbora aurrera doa, bere tiktak tilin hotxez. Txapela ez baina tori, hau zuentzako bihotzez. Ze ataskoa, zertarako dut kaskoa, ze ataskoa, zertarako dut kaskoa. Pufa! Auskalo zintarria nun da onguain, segurnare hori erabakitzeko azkeneko ofizioko saio hau erabakigarria izangoa. Datozela bi bertsolaria, bi finalistak azkeneko ofizioko saioari aurre egiteko. Julio eta ez ditzu eta Julio, zuek bi pertsona itxu zarete. Zuek bi pertsona itxu zarete. Elkarrekin lehen aldiz oheratu ostian, elkarren aldamenean etzan da zaudete. Bi pertsona itxu zeate zue bilok eta elkarrekin lehen aldiz oheratu ostian, elkarren aldamenean etzan da zaudete. 3, 2, 1. Barkatu baina haintxarra ez da ere izatea itxua. Aurretik enun ezer ikusten, ta orain paradisua. Aurretik enun ezer ikusten, ta orain paradisua. Julio Soto mundu honexen, zentro berbera hori da. Saio osoa pasatu baitat bere txilborrai begira. Saio osoa pasatu baitat bere txilborrai begira. Itxua zaude eta nastuta, zaudezu horseko horra. Hori txilborra, hori zerako zera zen eta, hori ez baizen zilborra. Hori zerako zera zen eta, hori ez baizen zilborra. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2
Aze gozala hartua dudan, urruti dut orain loa. Hori zerako zera otezen edo behatz potoloa. Hori zerako zera otezen edo behatz potoloa. Ze pentsamentu lizunak eta nolartuko dugu loa. Bai zerako zera zen eta gainera oso potoloa. Bai zerako zera zen eta gainera oso potoloa. Eskua pasa bizarran goxo eta buruko magala. Lehenengo bistan iruditu zain nere adinekoa dala. Lehenengo bistan iruditu zait nere adinekoa dala. Barkatu baina gestu honekin zu ezabiltza oso zuzen. Hori aurpegiko bizarra etzen, zerako bizarra baitzen. Hori aurpegiko bizarra etzen, zerako bizarra baitzen. Eskerrik asko esatearren, hobe ulertzen dut horrela. Neronentzako pentsatzen nuen nahiko txatoa zinela. Neronentzako pentsatzen nuen nahiko txatoa zinela. Txato Anita, txata berriro, ibili nahi nuke pozik. Plazerra ez da ikusten hartzen, imaginatuta baizik. Plazerra ez da ikusten hartzen, imaginatuta baizik. Barkatu baina orduan amets egin nahi nuke sanoa. Eta plazerra pasadu dala imaginatzera noa. Eta plazerra pasadu dala imaginatzera noa. Plazerra ez dula sentitu orain, besterik anetzen falta. Bita bizen bat diren ikusi behar duzu orain txata. Bita bizen bat diren ikusi behar duzu orain txata. Zintzarriakin oera sartu, tipo hau ez da sanoa. Zintzarri hautzi aldera eta kanpaia jotzera noa. Zintzarri hautzi aldera eta kanpaia jotzera noa. Zarautzen jardun nintzen kantatzen, hola enaiz aritzen maiz. Lehen zintzarri bat neukanta orain birekin itzuliko naiz. Lehen zintzarri bat neukanta orain birekin itzuliko naiz. Zintzarridun izendatu du publikoak Julio Soto! Haue, Aragoiko anaientzat. Esta albada que yo canto es una albada guerrera que lucha porque regresen los
que dejaron su tierra. Politiko deitu naute, ta harro nago finean, izateari utziko dio, etxera datozenean. Eta Arkaitzi, musikarile eman dio bezala oroigarri dotore bat, eta bain trikinilarien laguntzak gainontzeko bertsolarien agurrak. Arkaitzen agurtzen balorru bata! Gurekin, Liz Jodabete! Iruditzen zait gaur etortzeak ondo merezi zuela. Gazte artean aritu bainaiz mutil koskor bat bezala. Ta ikusten dut entzuleak oso pozik daudela. Urte askoan putzu zuloan hola bildu gaitezela. Gurekin azken portutik, Andoni Egaña! Ta hiru puntu handi joa, 8 baliza antzera. Ni oso arro pasako naiz, naturala da gainera. Bueno, puntu bat gehiago ere, ez da izango sobera. Gaztetzetik bizitzera eta bizitzatik gaztetxera. Bizitzatik gaztetxera. Arrate, Illaro. Publikoaren irriak eta aupa animota benga, beken ez dakit baina zarautzen izugarri gozatzen da. Aurreko urteko zintzarriduna Igor Elortza, kariño handiz, iretzako putzuzuloko oroigarria. Akordatzen naiz lengo aitonen, zintzarri gaineko adarrez, herri hau sortzen segidezagun, irriparretik zaparrez. Maialen, placer eta horrek gaur zure
gurekin izatia, Putzuzuloko Putzuzuloko irudia. Krisian omen daude enpresak, ideak indartsu daude, amets fabrikan beti erean, bai gaur ta bai bihar ere. Aitor Urbieta, Eutxorrei beti! Aupa Julio, ta aupa zuek, aze txapeldun andana. Kopla batean zailda esaten, hemen sentitzen dedana. Bueno, eta zein etorri zaigu Aramaiotik? Zeru gaineko Berlin eta Holtza gaineko Manes Agirre, eskerrik asko! Putzuzuloko bero guztia, sartua dut poltsikora, etxera bidean joan ala, elurra urtu egingo da. Bueno, hemen dator Kiskurrez beteta. Gaurko zintzarri ordia eta urren urtean ere hemen postu bat irabazi duen Estitxu Eizagirre! Itxuak ere ikusi du zein, zen urrezko eztarria. Zorionak Julio gerri honean dago gaurko zintzarria. Eta iritsi gara eta Iritsi da ordua eta eguna agur esateko. azken izan oski zintzarri dune emango jo, baina hori bai, zintzarri duna kantatu alfombrak jasotzen lagundu dezagun elkarrekin eta aurkiak eta hola bastartze balde maitugu. Bihar Santo Tomas azoka izango dezu, Euskarazaren jarraipen moduan. Ipordi plazan, zerosila eta saldue izangoa. Eta gure aldetik, musio handi bat eta eskerrik asko lanian parte hartu dezuen guztioi. Eta hemen Putzuzulo hau zoragarria egiten dezuen guztioi. Eta batez ere gaur zintzarria jantzi duen Julio Soto! Elurtartean etxera joan, behar dut pozez josita, esango dioti, hau zuretako rosita.